Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Bilbotik Ibai Zabalen gaur estropada. Bilbo aste nagusia bizitzen ospatzen, festa giro ikaragarria hemen eta festa hauen barne, trainero estropadak, bai aurreko astean, Deustuko traineruarekin, Bilbotarren traineruarekin, eta baita ere gaur San Miguel Ligako haundiak hemen, esan bezala Ibai Zabaleko uretan. Abuztuko azken asteburua, jaun Andreok, horrek esan nahi haundia du, arraun munduan, heldu da. Hementxe dugu gaur estropada Bilbon eta bihar Zierbenan beste klasiko bat Petronor bandera. Estropada azteko 5 minutu besterik ez, ea zer duen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Abuztuko azken asteburua. Nahikoa esan dezu, horrekin. Badu horrek bere mamia, ezta? Hori da, dagoeneko denak ostegunera begira daude, ez dugu izango, bandera hau Bilbon eta, lehen bila Bilboa jokatzen zen eta toki polita eta azte nagusian eta banderak beti ere oso ondo etortzen dira, batez ere kontxa atarian, baina ikusten da, pixka bat alineazioak eta ikusita, entrenatzaileak eta pixkat, eta azteko plangintzak eta entrenamentua jarraituta nola gehienak dagoeneko datorren ostegunera begira dauden. Gaurko estropadari buruz esan, gaur Maria oso bizia dugula, gaur da ilargi betea horrek dagoeneko urak buelta eman du, baina batez ere koraka ikeragarrizko korrontea izango dute aurka, eta gainerakoan pixka bat kezkatuta, hemen aizea mugitzen hasia da, Mikel, eta indar desentekoarekin. Biharkoari begira gehiago oraindik. Eta gainera bihar lantzatokian, Petronor banderan Zierbenan, baina gaur ere, hau mugitzen ari da, eta ea, arratsaldea nola bukatzen zaigun? Ederki ba, ea zer dioen zarak, eguraldiari buruz beti ematen digu berak azken ordu zehatza gainera, eta ea klubetako ordezkarien armailaren inguru horretan nola somatzen dituen gauzak, gaurko estropada hau hasi aurretik. Arratsaldeon Sara, zurea da hitza. Baita zure ere, Mikel, Libon eta ikusentzuleak hementxe gaude, ordezkarien armaia gertuakoago, eta bai eguraldiari dagokionez, azken ordukoa da, sekulako beroa izan dugula egun osoan zehar, zeruan nahiko garbi ere bai, urdina, baina orain ikusten ari garenez, laino batzuk bai sartu diela, eta temperatura zertxo bait behera egin du temperaturak eta freskatzen hasi da edonola ere sekulako giroa daukagu gaur hemen Bilbo aldean, festak dira eta jendea badabilela, nabaria da. Bitartean erandion play-offa, Ebiliako play-offa bukatu berri da, San Pedrok irabazi du, San Pedroentzat 3 puntu, ondoren Castrok 2 eta Lutxanak 1 eskuratu du. Hemen, badakizue, gaurko estropada erlojupeko honetan ere, ordezkari eta presidentekin hitz egiteko aukera izango dugula beti bezala, eta geroxeago beraz, Mikel, euren hitzak ekarriko dizkizuegu. Erkiba, oso playo garrantzitsua hori, batipat klub guztientzat, baina batipat Castrorentzat zen hori garrantzitsua. Hori da, San Pedroren behontzia da, eta nik uste dut beste zera batekin begiratzen dela. Beste helburu batzukin, noski kirolaria dira guztiek irabazi nahi dute, argi dago. Hori da, elantxo bere, pentsa bere, maila horri eutsi nahian ere bai, eta, gustora izango dira, San Pedrotarrak. Bi estropada dira, Bai, momentuz, baina irabazten azte da lehenbiziko hobea, badezpa ere. Hemen zelkapena jaun Andreok, zelkapenari dagokionez Hondarribiak 162 puntu, eta 11 jardunalditan nagusi. Urdaibaik 2 garaipen eta 154 puntu, beraz bien arteko koska gaur 18 puntukoa da. Hori jo hirugarrena da, 134 puntu, 2 bandera irabazita, eta Hondarribiak hori 18 puntu. Kaikuri 52, Kaikuk 120 ditu, gogoratu, Zarausko bandera jokatu zenetik eta liga bukatu arteko estropadak, San Miguel Ligari dagokionez 6, guztietan kale sosketa edo txandaz ez dela larunbateko emaitzekin eta aldatzen, eta kasu hortan beti zelkapen nagusia dela datu nagusia. Zelkapen horrek pisua duela eta erabaki horra dela txandak antolatzerako garaian. Patroien zelkapenan gauzak estutu dira pixka bat, irakoitzek errenta handia du, Lakeixa sari horretan 17 puntu, Gorka Aranberrik 13 ditu, hurbildu eginda, eta gero Ormazaol eta Handika Perez San Juan Darrak 12rekin, Zurinagak 10, eta gero Amunarriz, hain zuzen, Hondarribiaren lideraren patroia ere, hortxe beti gora zelkapen horretan. Eta erlojupekoa denez, beti apalena lehenengoz eta gero txanda bakoitzean indartsuenak jarraian, minutuko tartean. Beraz, lehenengo San Bertolameu, gero Portugalete, jarraian Zierbena eta lehen txanda honetan, azkena Astillero
izango da. Eta ontziak hementxe pronto, esan bezala itxas gora bostak eta minutu batean izan da, eta bagoaz beruntz orain eraz marea, horrek ere eragine handia gaurko estropada ere honetan beti bezala, eta hor da San Bertolameu guazen Eskifaia errepasatzera, Ibon. Hori da, azkeneko estropadarekin alderatuta 3 aldaketa egin ditu Kike Lopezek, bat aurrekalari lanetan, Sergio Pérez eta gero estriborrean Miguel Brañas eta Julio Lorenzo sartu ditu, hortantzatxo bat ere egin du, eta albistea behar bada, López bera, azte honetan, berak esan digu, entrenatzen hasia dela, pixka bat, datorren urteari begira. Eta horrek esan nahi du, datorren urtean, Enrique López jarraituko duela hor, arraunlari eta entrenatzaile bezala, berari gustatzen zaion moduan, Ibon. Hori da, eta esan digu, dagoeneko, batelakin eta ilusioa daukala, kontxara ez datoz, eta buru belarri bintzat, Tapia de Casariegokoa entrenatzen. Horrek esan nahi du, Meira, jetxiko dela, baina pentsatzen ari dela berriro lehen bailen itzultzeko helburuarekin. Bueno, jarrilera, playoffa aspaldidanik aitortu ziguten, prestatzen ari zirela, eta fitxaketa bat ere bai, etxeko baten itzulera. Bai jauna, unai biltxez, espalda baborrean, gaur bertan, arraunari hor bizarduna, hor ikusiko dugu, arkoten egin du urtea, etxekoa, ibilbide luzekoa, eta hau iruditzen zaite oso ondo etorriko zaiola Ángel Gómez entrenatzaileari. Gainerakoan gaur izan patroia aldatu duela. Turruribarren, Portugaletera etorri eskiroztik, lehenbiziko aldiz geratuko da Lehorrean, eta haren horrez gaur Joseba Mantzegon. Eta orain, Miguel, ura bera, eta izia gora, Bai, boliki. Bueno, irtera puntuan Zierbena, iar etxeko estropada dute, behar bada honek, Zunzunu egiten estrategia pitima taldaraziko zuen. Erne, Jimeno patroilanetan, bai, andoa. Lau aldaketa hemen, Ibon. Hori da, 3, eta zuk ondo esan da bezala, Iker Jimeno patroi, Vicente Carpintero gaur Lehorrean utzi du, eta bestetik Baborrean, Jose Ignacio Rodríguez eta Mikel Beazkoa, hor ikusten dugu lanean dira, eta estriborrean, gaur sartu duen gizona, Carlos García, espalda estriborrean, eta horretarako, Asier Hernández utzi du Lehorrean. Eta hor begira, Jimenoren detalea, arrauna alduenean, nola ateratzen duen, uretatik, dagoeneko pitan edo irutan egin du. Hortxe dira Zierbenakoa. Hor palkari gabe eta ezer gabe. Aizea handia, begira bandera hori, Eta aizea justu korrontearen aurkako norabidean. Oso gogorra arraunerako. Zubizuri paretik pasa dira Zierbenakoak, irteran pronto, berehala irtengo da Astillero. Badoa, Kantabriako ordezkaria. San Jose 15. lanean, Dani Pérez prestatzaile eta honek ere 4 aldaketa egitea erabaki du, beti ere kontuan hartzen badugu jokatutako azken estropada Portugaleteko bandera. Hori da, ipagarriena kaso, Miguel, patroia bera, Jonathan Castanedo gaurratzeko txopanda, Iban titularra. Hori da, Lehorrean, Baborrean David Pérez, espaldara pasada, eta estriborrean berriz, igandean aritu ez ziren, Ruben Montes eta Jose Ángel García. Gaur erlojupekoan, urte hasiera bikaina egin zuen taldea, Astillero, iruditzen zaite abuztuan Dani Pérezek behin helburua lortuta eta beste patxara batekin hartu dela, mutiloi estropak emanez, eta ostegunean ere beste gainerako asko bezala, zerbait egin nahiko dutela, eta beren aukerak ere izan ditzaketela. Ustegabekoaren bila, hain zuzen. Portilean ketik erabate egonkortu dena, estriborrean urte oso darama. Bai, alaxe da, eta beste detalle bat, senti eskarri duela gaur ere hanketik Dani Pérezek aurreko asteburuan bezala. Espaldatik ibili den mutilea, ia urte osoan, eta... Oazen bizkor, Enrique Lópezen hitzak zuen pantailetara ekarri behar ditugu. Enrique López, arraunlari handia, Asturiarra bera, gaur egun eta datorren denboraldian ere bai, San Bertolomeukoen prestatzaile. No vamos a ir porque no... Realmente, siendo realistas, no hay mucha opción de hacer entre las 7 primeras, entonces la gente tiene problemas en el trabajo y particularmente por eso, no disponemos de todo el equipo y
Y eso hemos decidido no acudir, porque no estamos en predisposición para hacerlo bien y hay muchos gastos que genera el tema, más el trabajo, y pues es una opción acertada, yo creo. Enrique López, Donostia ez direla izango, eskubidea bai, azeteko ontzia delako, Donostian zelkatze estropadan aritzeko, baina klubaren erabakia hori. Eta besteak beste, baita ere, demoraldia bukatu, gorputzaldi txarroiek ahaztu, oporrak hartu, eta bizkorazi gero entrenatzen igo. Hori da, eta pakea, eta oso mezu errealista ekikeren, aukerarik ez daukagu, eta zertan ibiliko gara dirua gastatzen, eta mutile lan erreleboa galdatzen eta bar, eta horrik usten ari garena, 4 minutu eta 57 segundu behar dituela gaurko korronte aldekoaren. Horrek esan nahi du, haizea ikeragarri fuerte ari dela, eta nik uste dut orain bertan, haizeak hemen behintzat korronteagoen indar gehiago duela. Bai. Eta astillero, gure pantailako datu sorta errepasatzen ari gara, denborarik onenak markatzen, Samertola Meuri 3, Portugalete eta Zirbenari 4. Hemen dira jarrailerako gizonak. Angel Gomez bera, prestatzailea, aurreko lanetan, arraun txikia sartuta. Meiraren demoran, Mikel? Bai, 4 eta 57 bat. Orain korrontaren alde, arrauna errezago pasako dute, eta haizea ere alde. Orain arraunketa askoz ere nik uste dute erritmoak igoko dituztela, eta azkarrago etorriko direla. Hala ere, bazterraren bila, Itzeak asko bultatzen du, Keragarri hemen mitzat, Mikel. Orain irabakiak hor, erditi joan, ez keragarrizko haizea korrontea barkatu, bera, baina haizea kontra, eta iaz ondo gogoan dut, gorantzkoan nola sartu ziren treniru batzuk hemen, baina bazterraren aurka. Bai, gogoan dut, eta horrezko txandan ze garrantzik izan zuen horrek, ze metro gutxitan aterazion Hondarribiko hori. Hori da, azken unean tarte koskorra orduntze aterazion. Bueno, koskorra baino gehiago. Ai, ederra, bi ontzi. Zierbena, 4 eta... Begira ze arazo. Ara! Bai. Ara! Kateatu, hori izaten du txarra, Esto bihartzea ziabogak, pasaden astean ikusi genion, nori, arrauna puzkatzen, San Pedrotarra, bai, San Pedrotarrak, hori otarrak ere bai, Urko Redondo, eta ez du bihartzeak, hori izaten du, arriskua. Astillero etorriko da orain, eta Astillero ari da kronorik onenak markatzen. 4 segundu bizkorrago beste denak baino, Hori 4 minutuko lanean, eta erlojupekoan dezente da, Eta pegira, Portugalete, Zierbena, Guggenheimeko, baztarra behiratzen. Era bat estriborraren gainera. Gaur nahikoa ondo bada, beste urtetan hemen itxasberan jokatu denean, hori arrisko izaten zen, estriborrera joan bai, baina ondorik ez. Gaur hori, momentuz, nahiko ondo bada eta gero izango da. Ordu bete barru antzemango da gehiago, hori da, baina orain. Zein zabal, 4 eta 53, Astilleroren denbora. Ziabogan ez dut. Guggenheim parean hor, deustu aldean lehen maniobra garaian. Ea ba. ¡Chavales! ¡Uno delante de Astillero! ¡Portu último! ¡A la de dos vamos! Portu azkena dela, begira. Hori da. Mutilak hor suspertzeko. Ez ezer aldatuko delako zailkapenea, baina gaurkoari begira. Eta gaur hona etorri eta lehiatu. Bultzada emateko Mutilek. Gaur lehiatzeko motivazio bat ere behar du. Begira nondi atorren, orain meira doan tokiti joan. Edo 10 metro. Erdirago etorri keragarrezko aldea egoten da. Eta hori edonork ikusi dezake, bi ziri, bi makila hartu, eta errekara bota, bat baztarrera da beste erdia, eta korronteak ze ezberdintasun. Zen ezberdin jotzen duen batetik edo bestetik. Jose Manuel Ortiz, Zirbenako ordezkaria daukat hemen, bera bakarrik erreferentziak ematen, arratsaldeon. Hola, ¿qué hay? Buenas tardes. Bueno, nunca hay que subestimar al rival, ¿verdad? El peor tiempo en esta primera hacia Boga. Bueno, hemos tenido mala suerte, nos hemos enganchado un poco ahí abajo y es en tan cortas distancias, pues la verdad es que le penaliza, ¿no? Bueno. Mañana la regata en casa. Sí, estamos con muchas ganas, Zierbena siempre es una fiesta, el que haya regata ahí y bueno, pues a ver si podemos dar nuestra mejor cara en el pueblo. ¿Cómo están los chicos en esta recta final de la temporada? Bien, con muchas ganas, con mucha ilusión y sobre todo con muchas ganas de hacerlo bien y de pelear y bueno, siempre con ganas. Mucha suerte para Zierbena, gracias. Muchas gracias. Jokalari da aldatzen, Portugalete
errekuperatzen, Astilleroren gandik 2 segundura, Portugalete. Hau entzat, erlojupeko estropa da, playoffeko biak ere erlojupekoa dira, oso test garrantzitsua izan daiteke. Oso garrantzitsua, eta Portugalete oso ikusten darraunen. Denborak errespetatu. Erne, maniobra egiten hasi da eta San Bertolameu. Balantza nola egin duen, Baborrak ez dira adibilio. Horrekalariak garrona sartu eta estriborren erori ontzion. Erloju hori noiz gelditu dute baina. 10-0 zazpian gelditu dute, baina nik uste 0-3 baino gehiago ezin dizkiogula eman, Hor da Portugalete. Horrela arraunen eta ikusita ez du hitzek ere kontzi horrek, Bate batean boz, ritmoa ere, 35 badan. Vamos a cargar hombros a proa. Tiraos. Jimeno Yuka. Zierbenak larun batean egitzen, pasaren larun batean, Faberia, edo estropa daula, ere maldeatik ondo bera. Jarrilera maniobra egiten. Hor dira. Arranca. Ahí va. Fácil ahora. Ahí atrás. 10-0 batean gelditu dute kronometro hori, lehen 10-0 bost eman diote San Bertolameuri, berandu xamar bietan ibon. Hori da, begiratzen ari nintzen, bai Portugalet eta bai San Bertolameu, gora, nekezago etorri direla, baino 6-7 segundu nekezago bakarrik, Horren zen edo izeak indarra handia daukala. Haizeari buruzko datoa, esan behar diegu gure ikusleei, gu katamaranean jartzen dugula, zuzenagoa delako, horko erreferentzia anemometroa, baina gaur katamarana Deustu aldean dagoela, kanpoko balizetan, han zaintzeko tokia, beraz, ez da beste batzutan bezain zuzen eta jatorra erreferentzia, eta legezkoa da azalpera hau ematea igur. Hori da. Hemen Zierbena. Bueno, 4 segunduko galerarekin. 10-0 batean gelditu dute krono hori ere. Errita, frankariari. Arrauna askatzeko ginez. Azkenean orain ari dira zuzentzen, 9:47 eman diote Portugaleteri, eta ni bandator zuzenketa honekin. Lehen beranduegi gelditu delako eta ezkerrak epaimaia meti iruzpalau krono beti hor Erne eta 9:47 Portugaleteri. Zierbenari 10-0 bat eta San Bertolameuri 10-0 Perez, traineruak trabezka dagoenean, geratu behar da. Horain, atzea eta aurrea trabezka daudenean. Hore beharko luke, horain txe, hori da. 9:46 Astillero hori, eta hauxe da referentziarik onena momentuz, baina Portugaleteren estropada nahiko aipagarria. Oso ona momentu, eta Portugalete denboraetan ondo, eta erlojupeko honetan, arraunean behintzat, nahi keregerri gustatzen ari zain, ze patxadarekin eta ze denborarekin ari diren arraunean. 2, atrás! Meira bera ere, San Bertolameu beira ere. Gaur ere lan erditan hortxe da. Abuztuko San Bertolameu ikusi izan bagenu hasieratik, ekainetik, Malagatik. Eta hau ez da kritika bat Ferralentzat, Ferral oso persona serioa, entrenatzaile ibilbide luzekoa, arraunlari bezala ere bai, baina gauzak horrela dira. Kuadrilla noiz izan zuen, zer atara antolatu zuten, nondi fitxatu zituzten joandako gizonen ordezkoak, Bueu igo berria zen. Hori da. Galiziako liga errespeto guztiarekin, ez da KAE liga ere. Beraz, hori dena esan behar da Jose Ferralen alde. Eta baita ere, Enrique Lópezek kargu hartu zuenetik egindako lanaren alde. Hori da, eta gero beste kontua da, kuadrilla horretan ikusten da, fizikoki eta kaiz, ez dela aliatzen. Momentuz hori zorpa askotan ikusi dugu. Arraunean txukun eta bestekin, baina nekea pilatzen azten denean, bera egiten. Eta plantilla ere gaur egun dutena, ikusten da pixkat deskonpentsatua dagoela, Abagorren ia ez da aldaketarik egiten. Hori da.
Entenatzaileari eskatu bai, baina Hori da. lehenengoz gitza talde hon bat eman behar zaio, eta hau San Migueliga da. Kikek berak Hemen broma gutxi. Kike berak esan zuenez, 8 ergometro onenetatik, bakarrik, estriborrak, gainerako guztiak, baborrak. Juan Alberto Meira daukat hemen, San Bartolomeuko ordezkaria. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, ¿cómo están los chicos en esta recta final de la temporada? Bien, bien. Intentamos estas dos últimas regatas, que aunque estamos prácticamente descendidos, pues luchar y hacer un buen papel tanto hoy como mañana. Motivos laborales, pero os da muchísima pena, supongo, no venir a la Concha. Sí, vamos a ver, es que a algunos de los chicos le pedimos que, como estábamos luchando por intentar no descender, habían solicitado en sus trabajos permisos para esos días. Entonces ahora muchos de ellos se quedaron sin el permiso correspondiente para participar en la Concha. Siempre todos estos años lo habíamos optado a ello, pero obligaciones que hacían que estábamos bastante mermados dentro de nuestras posibilidades. Bueno, mucha suerte para San Bartolomeu. Vale, vamos a intentar y volvemos a ver lo que nos confundimos este año, intentar para el año que viene volver a subir a la CT otra vez. Esa es la actitud, gracias. A vosotros. Hor daba, hanka sartu dugu, hori onartu, eta horti dator hobekuntza. Hori da, autokritika egin, eta aldela bintzat ikasi. Para Portugalete. Ziagoa. Begira, baborrak geratu gabe baborrak. 15 eta 12. Bai. Ze tarte ikaragarria. Hemen dago, San Bartolomeuren pekatua. Erori egiten da. Behin da berriro esan dugu, aurtengo denboraldi honetan, eta hori, Mikel, hori normalean motor falta izaten da. Hor, trenir hori arranen ikusi, eta ia aitzakiari gabe, edo, bueno, ikusten da beste da, baino, motxoxeago, eta bar, baino azkenen, hor, hemen mugitu egin behar da, eta ontzi guztiak dituzte hor, bi edo hiru zaldi, hola, azpimarratzeko modukoak. Aurren urtean López bera ikusiko du. Larribili. Berdez jantzita. Larribili. Hemen Astillero. Eta Zierbena. Eta Portuk hirugarren luzea. Iruditzen zait kategoriko egin duela, Orain berriro ere, estriborreko zuluan sartuta. Portugalete. Portugalete kronorik onena markatzen ari da. Astillerori 7-8, Zierbenari ere bai, San Bartolomeuri 20. Zierbena 15 eta 19. 7 segundo. Portuk Zierbenari, bigarrengoan lau zituen. 3 segundo gehiago. Txalopa bete atera dio, hirugarren luzean. Harrigarria, Portugaletek. Honek esan nahi du, aspaldi esan ziguten, oso zintzo, oso serio ari zirela, playoffeko estropada horiek prestatzen, playoffeko lanak erlojupekoa dira, arraunzaleak ongi dakien bezala, eta Angel Gomezren ibilbidea ere oso ondo ezagutzen dugu, hitz gutxi, baina lan asko, eta horiek ez dute oparituko txartela. Ez da gutxi horik ere. Eta gaurrik arraunean lehen ere ipatu du, bereziki, ez dakit, patxaraz ikusten ditut, arraunketa ondo bukatuz eta presari gabe. Gaur txanda irabaztea Porturentzat ere, zera litzateke, animo aldetik eta... Bultzada, ikaragarria izango litzateke. Eta telebistaz estropada jarraitzen direnentzat, adibidez, Getariarrentzat, Zumaiarrentzat, Amegroberentzat, Mugardozentzat, oso mezu zuzena. Oso zuzena. Hemen maila dago, Astillero hau, Zierbena hau, bueno, hauek atzean usteko, kuadrilla behar da, eta dabilen treneru bat. Eta gaur Portugalete, maila honetan, askota ondo dabil. Bueno, Emilio Collantes, Astilleroko ordezkaria daukat hemen. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, parecía, ¿cómo son las cosas, verdad? ¿Cómo cambia el cuento? Parecía que ibais mandando y os han tomado la delantera. Sí, hemos hecho un primer largo muy bueno, pero en el segundo ya han empezado a recortar, que nos han echado encima, y el tercero lo hemos hecho bastante mal. Bueno, Emilio, ¿cómo se preparan estas últimas regatas de la Liga San Miguel? Bueno, mañana en principio será la última para nosotros y a preparar la cita del jueves. ¿Cómo la preparáis, esa clasificatoria de la Concha? Bueno, pues estamos ahí con mucho mimo, a ver si jugamos nuestras bazas y tenemos oportunidad de meternos. Está muy difícil, pero no va a faltar ganas e ilusión. Mucha suerte. Muchas gracias. Collantes jauna.
Temple handiko ordezkaria. Begira. Nondi doa. Begira. Eta gaina irutzeit, aprobetxatzeko kalea hortik joan behar dela. Hor joan, edo 5 metro baborrera joan, aldea dago. Ostoi erreparatu begira. Bueno, eta karrierako presidentea, Carlos Velasco, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, sorte hona eman dizue biltzezek, Bueno, bai, bera etorri da eta gure lana hor dago, eta, bueno, momentuz txanden buruan gaude, eta, bueno, horrela por fin bukatzen dugun. Atzetik aurrera gainera eginda gaurko estropada honetan. Bai, hasi gara lehenengo luzea nahiko lasai, baina, bueno, oraintxe arte hori txanden buruan gaude, bai. Playoffa prestatzen? Bai, playoffari begiratzen, ja azken egunetan beti esaten dizu gauza bera, baina bai, playoffari begiratzen eta hori, mailari eustea. Sorte hon. Eskerrik asko. San Bertolameuk amaitu ditu gaurko lanak, 20 eta 31. Eta orain jarrilera dator, kronorik onentsuena markatzen ari da. 7 bat segundu, Zierbenari, 6 13 Astillerori, San Bertolameuri, 25. Estropa da, Demoraldiko onenetariko. Bai, hauko zulotik gendu dira Miguel. 20-0-6. Bejo ondegela. Itxura pikaina emanez, arraunean. Oso estropada txukuna gaur jarrilerakoek egindakoa. Bai hori. Hemen Kantabriarrak. Oazen Bastilleroko gizonekin. Ahora va. Sácalo. Sube. Ay. Vamos, Taco, va. Sigue. Kastanego igotzeko eskatuz. Dagoeneko, azken minutu terdian sartuta, ritmoak gora. Zierbenak ere bai, sarritu du. ¡Atrás! ¡Rápame final! Berrogeita bi palan, Bai, Zierbenak ere, azkeneko luzean, Portugaleteri, okerrezpanago, segundu bat errekuperatu dio. Bai, baina, ez da nahiko izango. Txandako azkarrena Portugalete izango da. Horta, Zierbena, bai, 20 eta 12. 20-0-6koa markatu du Portugalete. 20-0-6, 50-11. Jarri dute pantailan eta ondo zehaztuta ja euneneko. Zubizuri azpitik, orantxe, azken trainerua, hor da, Astillero. Eta tartea oso aipagarria. Eta gehiago kontuan izan da, erlojupeko bat dela hau, eta normalean erlojupekoan, bantaileak areagotzea zailago izaten da. Beste 20 bat paladan, hemen izango dira. Sigue. 10 últimas. En 2. 1. Azken 10. 2. Ahora. Hor da Astillero. Beste bakarre markia gore beharko ditu. Bai. 14 bat. 4, sigue. 5. Hor kontatu egiten dira, dana kontatzen dira, Sigue. Horentxe 10. Sigue. 5 últimas. Hemen dator bat, San Jose 15garrena. Sigue. Bai Astillero, 20 eta 24. Hirugarren tokian beraz gaurko honetan, 17 segundo sartu dizkio Portugaletek. 20-0-6 Portugaletek, Zierbenak 20 eta 12, Astillerok 20 eta 24, San Bertolameuk 20 eta 31. Portu Zierbenari 6, Astillerori 17, San Bertolameuri 25. Berehala iragarkiak eta jarraian bigarren txandan, San Pedro abiatuko da lehenengoz, eta gero minutu bateko tartea utziz jarraian Kabo, Tiran eta San Juan. Gogoratu Bilboko 6. bandera dugula hemen jokoan, 16. jardunaldia dugu gaurkoa, aurtengo San Miguel Liga. Merkatal aholkuak jarraian. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bilbon gara bai, Ibaizabaleko uretan Bilboko 6. bandera jokoan, eta Portugaletek lege honez eta oso garbi irabazi du lehenengo txanda. 20-06 50-14
erreferentzia ezarri du hemen, Zierben abigarren, 6 segundora Astillerok 17 gehiago behar izan ditu, San Bertolomeu, ligako azkena 25-era zelkatu da lehen txanda horretan. Eta berehala hasiko da bigarren txanda, udaletxe ingurutik abiatu, eta horra, Guggenheim ingurura joango dira arraunlariak gaurko leia honetan. Eta bigarren txanda lehenengo San Pedro hasiko da lanean, minutu bat beranduago, Kabo, gero Tiran eta azkenik San Juan. Eta gero Orezko txandan, lehenengo Kaiku izango dugu, gero Orillo, hirugarren tokian abiatuko da Urdaibai, eta azkenik liderra, ligako nagusia Hondarribia izango dugu. Eta hortxe dira, San Pedroko aiadanik, begira bandera, epailen agindutara kokatuta. Mikel bandera, eta lehen aipatu ez duguna, bide galtzeak eta ibilbidea, Oso garrantzitsu hemen. Hau ez da rekta bat, hau ez da bide zuzen bat, hor salbeko zubia dagoen, hortan baliza bat badago, eta hor pixka bat zabaltzea nahikoa izaten da, hor treneru bat galdu, eta 3-4 segundo, haitian joaten dira hor. Nik uste Portugaletek hor edo inguru hortan behintzat gaur asmatu duen. Horra askotan estoparen gakoa hortxe gertatzen da, salbeko zubite hortan. Eta izea fuerte, indartsu dabil horrendik. Erneba. Berehala ditugu lanean Libia ontziko gizona. Begira ugaitz, luza egin da. Besoa utzi behar du hor. Ez dakit, metro bat irabaztearen. Para, Lloret! Ante. Badoa! Ahí va! Ahí lo hace! Hor da, San Pedro. Dalbi! Darilu! Dalo! Dalbos! Eta gaur Aizperro kanpoan da. Hori da, eta haren lekuan Jon Olasagasti, derrota eta estriborrean ere aldaketa bat. Inigo Loiz geratu da estriborrean, eta Joa Inazio Rodríguez barruan. Eta akaso ipagarriena, orain arte, Urko Kortajarena Pasaitarra estriborranketik ikusten dugun tokian, Iker Aramburu, bide dela ia urte osoan zehar, eta Zorbalda inguruan edo mina hartuta, eta hemendik eta demoraldia bukatu arte, pintzat, zalantza dugu Aramburu. Eta hortxe, Urko veteranoa, bere tokian kokatu du Aitor Baldak. Hori da, San Juanen, Trincherpen eta San Pedron ibilia, Urko Kortajarena. Vamos, atentos. Chapa un poco. Hemen Kaboko gizona. 3, 2, 1. Ordoa! Oiroko arraun elkartea. Gustavo Vázquez prestatzaile, Alfonso Díaz patroi lanetan eta lau aldaketa bai, baina Ibon Arrobiko 12. Ederra da hori, hori da, bakarra, ez propioa, David Fernández, eta oso jende gutxik esan dezakete, Kabok esan dezaketena. 12 ez Arrobikoekin, gaur lau aldaketa egin ditu, eta ipagarria behar bada, babor espaldan, estorpada gehiagin jokatu ez dituen, Ruben Tubio sartu duela eta veteranoa kanpoan. Blanco, Moniz, Treñanes eta konpainia gaur lehorrean utzi ditu. Indarra gorde behar. Hori da. Indarra gorde behar. Hauen testa, hauek dagoeneko, era bat, batez ere, bigarren txandako hauek, hilaren 3an, ostegunean daukate. Hauei begira gaude. Erne bat, tiran badoa eta. Eta tirangoen kuadrilla ikusita, pentsa daiteke, honen txuena gaur traineruan kokatu dituela Jose Angel Cambado entenatzaileak. Bera jakingo du, zer duen buruan, baina nire titular asko. Bai, nire iritziz gaurko kuadrilla eta ostegunen aterako dena asko eta pare bat kanbio egingo ditu. Azken estropadarekin konparatuta, bi aldaketa baino ez, Adrián Meira babor espaldan eta estriborrankean Tomas Casas eta Cambados bera, bosgarren toza baborrean. Horrentxe, salve azpitik, San Pedro. Hori da, une kritikoa edo adibili behar dutena patroiek ibilbidearekin. Eta irteran prest, San Juan Darrak. Joseba Fernándezen kuadrilla. San Juan prest, Erne... Hor dira Barrosa.
Ormazabal gaur patroilanetan, 4 aldaketa egin ditu azken estropadarekin konparaketa egin da Joseba Fernandez ekibo. Hori da, Baborrean bi, Laboa eta Eneko Zabala. Eta ipa dezagun, Baborrean egiten dituen aldaketak, Josebak bi tosta horietan bakarrik egiten dituela. Oso arraro da atzeko 4 mutilak mugitzea. Eta estriborrean berriz, Ander Jauregi, gaur estriborraketik, eta Jon Carrillo, 4. tosta estriborrean. San Juan eta San Pedro oso bizi hor, eta hasierako txampa adierazgarria, eta Kabo eta Tiran ezan daiteke San Pedrorekin konparaketa eginda, 3-4 segundo galduta San Pedro bere motor sendo horrekin hasiera ona. Nik uste dut Miguel hauxe dela txanda honetan urte osoko joera. San Pedro oso ondo ateratzen dena, Kabo eta batez ere Tirani ontzia martxan jartzea, beste abiaduna jartzea, gehiago kostatzen zaio. Hor, erraminta ere askotan horretarako prestatzen da, bai, bueno, gehiago irauteko edo biguntxiago jateko. Erraminta diogunean, hau biziklitaren pinoia bezala izango litzake. Neurriak, gogorrago edo bigunago jarri. Eta hortik etor daitezke. Eta San Juan gaur ere ez gaur, iruditzen besta baino hobeto atera da. Hor dira Kaboko gorriak eta San Pedroko moreak. Lehen Ugaitz Mendizabal, pinganillotik izketan ari zitzaio norbaiti, akaso aizper hori, altuago itzeiteko mesedez. Hor da San Pedro, 4:49. Begira, aurrekalariak arrauna sartu, eta atzea zeinen azkar tiratzen duen korronteak. Baborrakiak geratu ez dira ingor. Kanpoko berako ziago gaurtan. GPS-a markatzen diguna da, San Pedro eta San Juan parean, segundutxo bat pikatzen du batzutan San Pedroren alde. Eta teknologia jarraituz, Tiran 4ko atzerapenarekin doa, eta Kabo 6 aspira. Eta begira, lehen ere ipatu dugu, bastarraren gain gaina. Urakero eta berago, hor zemate hongo dira. Hor 2 metroz daude. ¡No van a poder! ¡Tiro! ¡Ay! Sí, correr. Eta arraunlariak ere horti joan, edo erditi joan, arrauna pasatzerakoan, keragarri harintzen zaio lana. San Pedro eta San Juan, parean doaz. Tiran eta Kabo 3-4 segundora. Boirokoak. 4:46. Bada, koska, Bai. Luze batean. Baborrak geratu ere egin gaberi dira. Treneru dezentetan, kanpoko ziago hori ematen. Oso gutxitan ikusten da hori. Kabo asko galduta, Miguel? Galiziarra parean doaz, Parean doaz. Kabo ematen du batzutan, urbildu, gero atzeratu. Oain San Pedroren aldeko referentzia, San Juani bat, Tirani 5, Kabori 8. Oain dela minutu terdi edo, ez zegoen horrelako zulorik Tiran eta Kaboren artean. Hemen olaturik ez dago, hori askotan ikusten zugunean itsasoan garbia da olatuaren eragina dela, gaur hemen ibilbidearena. Ibilbidearena, alegia patroi bakoitzak, nondi jo duen, horrek ero metro gehiago egitea dakar, haze balantza Tiranek. Hor da Tiran, oainako urdinak, David Alvarez, patroi lanetan, 4:45. Begira, zuzenan nora joan den David, Eta Tiran, Miguel, gaur etorri, eta ostiral arte peintzat, berriro ere ez dira itzuliko moinara buru belarri. Zekapen estropa da, zer egiteko, prestatzeko. ¡Estiro! Hay que creérselo. ¡Estiro! ¡Arrauketa! ¡Guiza! Benurko kortajaren aipatu dugu, estriborrankean, horrankean berriz Mikel Arauztegi. Treneri hontan bertan, duela 2 urte, estriborranketik ibiltzen zena. Oso arraunari gutxi izaten dira, alde batetik, bestetik adina lan ateratzen dutenak, eta Arauztegik ere, seguru, bakarren bat alde bat nahiago du bestea baina oso gutxi jartzen dira bi aldetara. Hor dira San Juan darrak, 4:52. 3 segundo azkenean, Hortxe segundo badakarrean ibili dira eta ziagoarako pare bat. 3.
Bueno, behar badautxe da momentua, Joseba Fernandezekin estropada aurretik grabatutako elkarrizketa zuei eskaintzeko. Lankideok pres baldimazarete, aurrera, elkarrizketa horrekin. ¡Alegre y a cabo! ¡Dani! ¡Alegre y a cabo! ¡Vas ahí todo! ¡Vamos, Alfa! ¡Ahí! ¡Vamos ahí! ¡Tírale! ¡A mayoricé! ¡Gana! ¡Sol! ¡Sol! ¡Pulsa! ¡Pulsa! ¡Wow! Badirudi oraindik ez dugula elkarrizketa hori, bai, aurrera ba. Pixkat, hor da tartean sartzen zaigu, eta, bueno, dena aste hau eta aurrekoa segurazki talde gehienentzako kontxako osteguneko sailkapenei behi da ekin diogu eta bueno, hala ere, gu prestakuntza horren barne sartu ditugu bi estropa dauek eta bueno, ondo atatzen zaigun eta gustora gatzen gainendako lanarekin. Hor da ba, San Pedro eta San Juanen arteko lana, San Pedroren errentak gora. Bai. San Juani 5, Tirani 9, Kabori 11. Aurrera Sara, Kabokoen ordezkariarekin. Bai, hemen daukat Joaquín Rodríguez. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Y hablamos aquí precisamente de esa labor de canteranos y de cuántos tenéis en la trainera hoy, ¿no? 12. Sí, por eso tenemos el premio, ¿no? A la mejor cantera y tenemos que demostrarlo. Aparte, parece ser que es cierto que tenemos muy buena cantera y esperamos aumentarla un poquito más. ¿Cómo afrontáis la clasificatoria del jueves? La de hoy, pues, bueno. La de la semana que viene. Para la Concha. Bueno, pues nada, con ilusión y esperando entrar entre los 7 mejores. A ver. Pues que así sea, que tengáis mucha suerte. Gracias a vosotros. Ea ba, San Pedrorentzat 9:40 azkenean, kronometrariarekin gaur epaimailan badira, gora beratxo batzuk, Ibon. Eta ziagoa San Pedrona iruditzen zait, grabatu eta bilda berri guztuko modukoa. Xio bezala, harrigarri ona, San Pedrotarrena. Azte bukaera azkenekoa ona egin zuten, eta gaur ere, orain, bigarren erdian, urte osoa. San Pedro ziagoa bakarrik, ez ona, 6 San Juani, 9 Tirani, 13 Kabori. Orain, errematatzen erdian, Bai. Kabore mentxe daba. Lojo eta zerra dira, palari begiratu ere ingabe. ¡Atento! Avante ahorra. ¡Arriba! 9:48. ¡Vámonos! ¡Saca! ¡Un al! Orain, berriro. Portugaletek 9:57 egin du. Astillerok 9:56. Hoien atzetik da Kabo. Tres detrás de Tirán, vamos. Remonte de San Pedro. Que surra para ganar dos. ¡Síguelas detrás! ¡Eso es! ¡Mira que se nota ese soldado! Hemen Tiran eta Kaboren artean. Beti burruka zuzena hor. Zailkapenean gogoratu. 6. tokian dela Tiran, 108 puntu. Oainakoek eta Kaboko traineruak 105 bildu ditu. 3 gutxiago. Hor oraindik azken hitza esan gabe dago. Esan gabe. Gaurkoa eta beste 2 estropa da falta. Hemen dira. David Alvarez da kompainia. Bermelo aurrean. Azkarra ziagoa. 9:54. Kabok baino 4 gutxiago. Astillero eta Porturen aurretik. Orantxa izegulpea. Bai, aizea arratsalde osoan zehar, Geratu ere egin aberi da. Hor San Juan Darrak. Zubizuri gainean kokatu dugu kamaratxoa eta hortik irudi dotore hau. Da begira, San Juan eta Tiranen artean diferentzia txikia. Baina erne, San Pedroren estropada gaur oso aipagarria doa. San Juani jadanik 9, Tirani 10, Kabori 14. Erlojupekoan talde hauei beste ateratzea. Bai, gaur ez dugu San Pedro pixka bat gesten ikusi 3. luzean, Ez. Eta pasaden azten, amagostaldi txukuna egiten ari da. Egizut Hondarribian 4. kaletik estropada ona egin zuela. Lehengo astean ere bai. Igandean, barkatu. Ez zuen txanda irabazi, fotofinixa esan genuen, baina egiten San Pedrorik onenetakoa ikusten ari garela.
San Juan Tiranen denboran, 9:54. Beraz, txanda honetan ari direnen artetik Kabo da, asko erori dena. Orain San Pedro Kabori 15, pentsa ezazu. 5 traileru. Orain begira, Kabo pasa duen toki hori, baliza hori, komen izaten da, alik eta pegatuen pasatzea. Ugaitz Mendizabal ikusten duzu. Begira. Ezkerreko lehi horretan. Hori da, eta Kabo berriz orain zuzentzen, orain txe, mehandoran kurba hartzen ari da. Tira nontziko ordezkari daukat hemen, Suso Núñez. Buenas tardes. Buenas tardes. Oye, escuchábamos antes a Quique López de San Bartolomeu que nos explicaba por qué no vienen a la Concha, problemas laborales. Vosotros os quedáis aquí, ¿no? A prepararla. Sí, nos quedamos aquí, ya llevamos muchos años. Los remeros llevan ya muchos años pidiendo esta semana de vacaciones para poder quedarse aquí más tranquilos, prepararla y te ahorras 2 jornadas de viaje. Pues sí, que no son pocos kilómetros, la verdad. Sí, no, bueno, es un esfuerzo de ellos que hacen y hay que agradecérselo porque así, bueno, preparas la cosa más tranquila, desconectas un poquito, estás más centrado a esto y bueno, y después a intentar darlo todo para poder entrar. ¿Cómo ves la regata de hoy? San Pedro está imponiendo un ritmo bastante fuerte. Sí, bueno, San Pedro ya sabemos que tiene un equipo muy fuerte, quizás este tipo de regatas le beneficien y bueno, nosotros intentar quedar de ellos lo más cerca posible y bueno, también hay una pelea ahí con San Juan, con Cabo, parece que estamos ahí apretados por un 5.º puesto, pues se ha creado ahora una nueva batalla y a pelear por ella. Suerte. Venga, gracias. 14:59, San Pedro markaturikoa, eta ikusten da, Suso Núñezek esandakoa, sailkapen nagusiari begira. Beste erronka bat. 5. postuaren jabe izatea, ez da gauza berbera, liga bukatzen denean palmaresari begira 5. edo 6. edo 8. Palmaresa, ez du zer ikusi. eta babesleen atea jotzerakoan sosbile ere ez da berdina. Ni ligako 5. Hori da. Begira, San Pedrotarren palak ere. Horla egon behar da, bazterra garrotuz. Eta osteuneko zailkapenaren atarian askok eta askok, segurazki ligako 7 aurrenekoak gaurko hau ikusita, bakarren batek kolorea moretzeko arrazoiak izango ditu, Apustu aldatzera, aldatzera igualez, baina beste bat egitera espadan. Uraren erlojupekoa da. Begira tira nondi datorren, ez dator errekaren erditik, eta lehen ere koraka ikusi dugu, beste gainerako guztiak bazterraren pega eginda bideo bat bidali beharko diogu hauei, bideo bat bidali beharko diogu hauei. Badakigu, sakonki aztertzen dituztela gure emanaldia, baina... Bueno, propio horrela erabakitakoa izango da, pentsatzen dut, hemen bakoitzak bere interpretazioak egiten ditu. 15:06 hau. Kabo bazterraren bila begira, hor korrontearen aurka zelan, Zuzenean, Kabo bazterraren bila. Hemen San Pedro, Mendizabalen agindutara. Tiran 11-ra, San Juan 13-ra, Kabo 18-ra. Begira, nondi datorren. Hor, itxasberan, bajaman, hor ondo oso gutxi egoten da. Eta hor bildurra esaten dute sartzeko, gaur sartzea badago hor. Ahora se suelta, ¡Baste, Piquín! Hemen bat tiran. Arte desentea, 11 segundo. 15-0 bat, Moañako entzat. Hala ere, atzera begira jarrita, Tiranek esango du, Kabo baino 6 bizkorrago dala. Hori da, bueno. Bioi daukaten Galaizen arteko kerra horri begira. Zortzi ere bai orain. Hori Manuel Lasartezen, bukatzeko eginez. No quiero subir sin acabarle, Hori, acabarme y acabarme atrás. Inguru altzaleak eta hemen lanean San Pedro Tarra. Ugaitz Mendizabalek zer esan duen. Erritmoa igoko dugu, baino, pala bukatuta. Bestela ez dueta balio. Todas las paradas, todas quiero acabarle atrás. Claro. En 2, bat, me lo creo Uga. Claro. Eta moztu berra da, atakeko momentuak edo ez bukaeran. Hor da
eta San Juan. 15-0 bost. 15-0 bost. Tiranekin ere 4 segundo galduta. 4 segundo, Kabok 15-0 zazpi, Kaboren erreferentziaren porturera baino beagoa. Beti izaten dugu, erlojopekoetan eta Juan etorri egin behar dela, Baina, pentsatzen, Miguel, San Juanek ere lehenbiziko luzean, azken metrotan galdu du San Pedrorekin diferentzia. Eta orain ere bai, Gaurko dato aipagarria, uste dut esan duela oraintxe, Hau osteguneko lehiari begira, ze baliotsua, San Pedro nagusi eta nola gainera, oso garbi gaur. Bai. Noski, Ibaitzabaleko uretan, osteguneko erlojopekoa itxaso zabalean da. Ura eta ardoa. Oraindik 5 egun falta dira, baina parteak ere honekiak ez da. Orain San Juan ari da, keragarri sufritzen. Xavier Arraraz, San Juango presidente, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Beno, garesti jarri da 5. toki hori, Bai, oso garesti. Fuerte aterakera, bino, bueno, azkena luze honetan, badirudi pixkat jaizten egea. Tiranek ere aurre egin digu. Eta, bueno, haber mantentzerik badaukagun Kaborekin postu hori, bino negia da garesti atatzen nahi dela. Eta lehen biziko luzean akaso, ondo baina gero denbora galdu zuen zat. Bai, oso ondo atera, beti bezala, estropala guztitan aurreneko txampa oso indartsua izaten nahi da. Eta, bueno, nik ez dakite zergatik, korrienteako ez ditugu ondo hartzen, zer, bino, bueno, besteak ere bai, ibiltzen dira. Baina, bai, ondo izten geha, eta luze erdirako hor txejun geha pixka galtzen. Eta, bueno, burrukatu egin behar da bukarainoan. Hemen da San Pedro! Eskarrik asko. Hemen da San Pedro! Bai! 19-48! 19-48! Marea erdin eta gaurko aizi honekin eta... Ibili dira! Bai. Ibili dira! Kortajarena eta Arostegi, Iankekoak. Hemen uste nuen toleroia jo behar zutela, benetan, Horretzeuden, zen metro erdirik ere ez? Hemen Galiziarra, hor da tortiran. Orain San Juan, Buru altxa ezinik, sufritzen orain San Juan. Eta tiranek, berriz, errekuperatu egin dio San Pedro. Pare bat segundo. Bizi, Jose Manuel Oiarbide, San Pedro tarren ordezkari Arratsaldeon, eta, bueno, ondo doa, gau Arratsaldea zabentzako, Bai, bekira bazindu, lutxanan, banderare bai azkenian, eta abeke kriston estropa indute, eta aber ondo pasatzen duen eguna. Asieta bukatu arte denborarik onena markatu oso hemen, Bai, denba polita da, 1948, denba polita da, guain, hor dauden kaku horiek ikusiko dute zeite duten, baina denba txarra ez da denba txarra. Ikusiko dugu, eskerrik asko. Zueri, agur. Kabok 20-0 Leheno Portugaletek 20-0-6koa markatu du. Bere txanda irabazi du, karrilerak. Egan datorrena tiran da. 20-0 Tiran, egan dator, azkeneko luze honetan. Oso ondo ari da bukatzen, bai. David Alvarez dena eskatzen. 43 palan pentsa. Egira, bizi. Lertzeko sorian dator, taldea. Eta hauen arrauketa ez da 43 ibiltzeko, Hauten luzari dira eta... Euskat motxoxio heldu eta behon deiela bukaera harrigarri azkeneko luze pikaina. Tirandarrek ere. 12 segundo galduak zituzten San Pedrorekin, 12 zituzten galduak. Erdia behintzat errekuperatu dute. Begira, 19-44 tirane. Behon deiela, azken luzea egin dut. Hor bada motorra. Bai, hor bada gaia. Eta begira, San Pedro eta San Juanen arteko tartea gaurko honetan. Ligan, San Juan 5garrena da eta San Pedro 8garren. Baina gaur, horek asmatu egin dut. San Juan darrak, alako egunak ere tokatzen dira, urte pikaina daramate, eta alakoetan, nola baitere, eltzea izaten da kontua. Zeharo ezen hortzea bintzat. Azken txampan guztiak 40 palatiko, guztiak. Eta begira, 21 segundu San Pedro eta San Juanen artean. Horrek esan nahi du, Portugaleteren denbora gauzak asko aldatzen espadira azken txampan ez dutela hobetuko.
0-6 zituen Portugaletek. Pasa. Orantxe San Juan, 0-8. Momentuz bosgarren lekura joango da. Hor da. 0-8 San Juanentzat eta referentzia San Pedrok markatu du. Hemen dira San Pedrotarrak, estropadaren gora bera komentatzen eta arraulariak. 19:48 San Pedrok, Tiranek 19:54, Kabok 0-4, gero Portulegoke lehen txandako garailea, 0-6 markatu du jarrilerak, eta bosgarren tokian San Juan 0-8, gero Zierbena Astillero eta San Bertolameu. Bilbon gara Jaun Andreok, Bilboko 6. bandera jokoan, aste nagusian traineru estropadak, San Migueligako oilarra handiak berehala, hemen izango dire Ibai Zabaleko ura hauetan, lehenengoz Kaiku arituko da, gero minutu bat beranduago Orio, jarraian Urdaibai eta azkenik nagusia liderra Hondarribia, orain iragarkia. Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Bilbotik Ibai Zabaleko uretan berehala orezko txandan, Kaiku, Orio, Urdaibai eta Hondarribia erlojupeko lanean. Orain arteko 8 arraun elkarten lan aztertzen badugu, San Pedro markatu du kronorik onena 19:48, 0-8. Hori da hemen hobetu beharrekoak gaur Bilboko 6. bandera irabazteko. Eta orain artean Hondarribia 3 aldiz izan da hemen nagusi, Oriok bat irabazi du, Castrok beste bat, eta Hondarribiak joan zen urtean errekorra markatu zuen, Bilboko banderari dagokionez. 19:68 kronoa hain zuzen, zailkapenean badakizue Hondarribia dela erregea, 162 puntu, Urdaibaik 154, 18 puntuko koska, gaur komunikabide batzutan ikusi ditugu, nahikoa da 14 puntukin irtetzen bada, eta, bueno, 14 puntukin, eta deskalifikaziorik eta pekatzerik ez egin azkenengoan, da... Eta horiek gertatu egiten dira, Bai, gertatu egiten dira, eta orduan, gainera azkenengo estropada badakigun onden, el Corte Inglés bandera, eta... Begira, pasaden igandean nola ebilia garen. Aztertuta, badakigu, bandera... urdinak eta horiak eta berdeak eta denetarik. Lana izaten dela hor arraunlari eta epaileentzat, eta patroientzat, jakina, guztientzat. Bueno, Kaiku, irtera puntuan prest. Horentxe izi ufada, Minutu erdia kantatu dute. Hor da, Kaiku. Begira, zurinak eskatu duen. Elduko alda, alako batean bandera. Kortaren korrelaren zatibon. Ez dakit. Bueno, aukera gero eta gutxiago dituzte, Hasi, zurinagak, espaldeko iabante egiteko. Erne! Hor da Bizkaitarra! Tera, bizi, tera. Txiztua, Horatu inberko dugu, barrila honek Orion egindako erlojupeko bikainura. Emeretzi, Mikel. Eta gaur kortak berriro ere, hemen ikusten ditugun, bi mutilak aldatu egin ditu. Hankekoak alegia estriborrean Mikel Calleja sartu du, eta horrean berriz Carlos Rodríguez, eta bestetik Miguel Hernando ere kanpoan, eta errespetu guztiaren izan da, hankeko aldaketak eta ja abuztutik aurrera, eta esaten dira seinale zerbait tenbila da bilen. Hor kuadrilla bada, gaia bada, berrogei palada no handik, Eta entrenatzailea handia ere bada. Horixe, izango ez da ba. Abante dos espaldas sujetando siempre. Erne! Lau! Iru! Bi! Bat! Horda Orillo! Bukatu! Bi! Bukatu! Iru! Ia Orillo ere, Irako Itzetxe berriaren agindutara hor dira makazagak prestatutako gizonak, entrenatzaileak oso argi du, iadanik hemen bere gustoko kuadrilla. Bai, hause da pasaden larun batean Hondarribian jugatu zuen kuadrilla, eta Milarez eta Piñeiro harinetan kanpoan dira, eta Etxebeste eta Errazti, aztunetan, eta berriro ere, Unai Etxeberria, hemen estriborran kare ikusten dugun gizona, pasaden astean lesioarekin, eta ondo etxik ibilizek, bere onera etorri da, eta Orio aurten estropada handiak egin ditu, bi banderare bai,
gogoan dute Euskadiko txapelketa, getxokoa, bere mailarik onena eman duenean, edozein egunetan hauek ere bandera etxeratzeko moduan egon daitezke. Eta irtera puntuan prest, Bou Bizkaia trainerua, Salsamendik prestatutako mutila. Erne! Bai! Aranberri patroiak utzi du estatxa eta badoaz bizkor, Bermeotarra. Azken estropadarekin alderatuta, lau aldaketa. Bat aurrekalaria, Zuleika gaur lehorrean da, eta hoge da Bermeotarra herriko semea aurrean. Baborrean, Ibon Bazterretxea sartu da laugarren tostan, Jon Unanue hirugarren tostara ekarreta. Eta estriborrean berriz, Berzait Azkue espaldan, eta Toni Montenegro, Mikel, hanketik. Elortegiri atxedena. Hori da, Toni Montenegro aurten San Migueligan ez dugu hanketik ikusi. Kontxa irabazi zutenean antzen, azkeneko ez aurrekoan estriborra hanketik, eta Urdaibai, gaur Urdaibai ikusten dugu. Bueno, eta hemen da, Hondarribia, ligako nagusia. 5 segundu besterik ez. Hortxe da, Ama Guadalupeko atrainerua. Orbañano zen taldea. Horiz jantzita, lidera delako Hondarribia, Joseba Amunarriz, patroia. Hauek ere, lau aldaketa eginda. Baborrean, Asier Puertas sartu da, pasaden astean igandean azken unean aldatu egin behar izan zuten, eta Maneix Aldai giratu da lehorrean. Gonzalo Carrion gaur itzuli da edo berriro ere Frankari lekuan dugu, Bilbao lehorrean utzita, eta Kari Uranga eta Inigo Zagartzazu, estriborrean dira, eta ipagarria, azken asteetan, Zagartzazu, hanketik, jokatzen ari den estropada pila. Txandaka, osartzeki. Hori da. ¡Aquí hago ya! ¡Un minuto escas! Kaiku, Interan Kaiku bikai mintzat. Bermeo ari da referentzia markatzen. Kaiku eta hori bat, Hondarribiri bi. Elkarrizketa prest dugu Salsamendi jaunarekin, Bermeotaren entrenatzailearekin. Planteamendua lehen urteko berbera, egindako lana berdina behin ezin da egin, baina oso antzekoa, falta zaigu makarra lehen urteko emaitza berbera izatea. Hori ja, gure kontu bakarrikan ez dago, baina gure kontu gianak saiatzen nahi ondo iten, eta espero dugu maila hon baten etia urrengo asten Donostin ere, baino aurrena gaur da bilarkoa dakau, eta esatizut ez gaur eta ez bilar ez dugu espekulatuko, eta lehengo asteburun ere nik uste demostratuko genula, bai larun baten da bai iganden, irabazteko modun gaudela, eta asteburuntan ere saiatuko gara. Kontxari begira jardun da baina esan du, ez dugu espekulatuko, Urdaibaik Hondarribiri bat, Orio eta Kaikuri 3. Eta Kaikuren erreferentzia hor 4 eta 43. 6 segundo, San Pedro hori, asko korrontzia akaso zerbait gehiago izango zuten, behera horren gehiago tirako du, baina... Joan etorri eginda gero, orduan hobeto. Hausnarketa egiteko, zenbaki hoieki. Baina... Lehenbiziko luzean behintzat, hor da. Eta txanda bereko lehia hau ikusita, hor dago, Gaur ere ematen du, hor ditugula, Hondarribi, Urdaibai, Hondarribi. Dau trainerio handi gari ikusten, Miguel. Hemen horita. Hor dira hori jotarra. Seixiltasun, ¡Prepara, Urko! Gili jendea, Urko Redondo aurreko ari abisua patroia. Egurro eskarraunerekin, Urko, ea hori jotarren ziagoa. Gogor eginda bat ere balantzari gabe, Segundo bat gehiago, 4 eta 44. Orain korronteak kontra izango dute eta behar bada, aurrera gutxiago bilatuko dute. Urdaibai, Hondarribi, Urdaibai. Begira, hori otarrak ere, lehen San Pedro eta bezala, aztarra jotzera. 3 segundutan dira, Urdaibai eta Hondarribi parean, Kaiku segundu pare bateko atzerapenarekin eta Orio 3. 3 segundutan. Noski, hasi berria dira lanean. Baina badakite, itxaso zabalean, luze batean, 5 segundutik gorako tartea lortzen ere ikusi dugu, aurten adibidez Hondarribia. Behin baino gehiago, eta orain ere pixanaka Hondarribia ondo kokatzen ari da, Hor Bermeotarrak. Urdaibai.
noiz trabesten duen. Oraintxe. 4:42. Bueno, Kaiku eta hori baino, segundua eta 2 segundo. Lehenago. Begira gorka ere. Danak estreno horreko bastarraren bilera bat, Bate debiezik egin gabe. Justu, libratu ere. Kaiku, libratu. Ematen du astindu behar dutela. Libratu. Forma. Begira, hori otarrak ere. Hor, bastarreko amaxapuk eta danak. Begira. Espalda! Oso estropada serioa eta orekatu ikusten ari gara. Hondarribiak orain tartetxo hartu du. Bermeotarri segundu pare bat bai. Baina hori eta Kaikuri lau. Eta pixka bada hori, Bada bai, bada. Hor da ama Guadalupekoa. 4:41. Berak, onena. 4:41, Bermeotarrek 4:42, Kaiku 4:43, Oriok 4:44. Eta orain, aurreko 3 traineruek egin bezala, 3 patroiek erabaki bezala, Amunarriz estribo horrera. ¡Vale! ¡Cuidaros, gallos! ¡Vale! ¡Va! ¡Andrés! ¡Va! ¡Atrás, opa, Miquel! ¡Atrás! ¡Atrás! Zurinaga, banaka mutilak animatuz. ¡Os pido un esfuerzo extra de aquí a Boya! ¡Vamos bien! ¡Quiero un esfuerzo extra! ¡Va! ¡Oscar! Mutilio lehena Miguel? Zuntatik etorri eta nola egon kortuko den, Hor, estribo rankean, Mikel Calleja. Begira orain, pixka bat Zurinaga zabaldu eginda. Pixka bat, bagorrera etorri da, Zurinaga. Hondarribi eta Urdaibai parean dira, Segundutxo bat aurretik Hondarribia. Lehen ibilida pare batekin, hortxe. Eta Kaiku eta hori ere, 3 helen atzerago ibili dira, Bostera. Paregotasuna erabatekoa da, eta traineru guztia gaude segundu gutxian, Iñaki Arostegi arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Hori berdintasuna, Bai, ikusten da, oantxe bertan, azken ikusi den hementza 4 traineru 2-3 segundutan gabiltza, eta hori bukera arte borrokatu berko da, 3 segundutan gaudela esategi, bai, eta borrokatu berkoa bukera arte. Erlojupekoa, datorren asteko, erlojupekoa prestatzeko? Bueno, uste dut oso ezberdinak izango jala gaurko erlojupekoa eta ostegunekoa, gaur herri da, korrientia, aizia, zaindu beharreko, estropa oso gorra, eta ostegune beste kontu bat izango da. Sorte hon! Bai, eskerrik asko. Hemen da Kaiku lan erditan, bai, San Pedro hori tartetxoa, 9:40, San Pedro baino 4 gutxiago. Eta hemengo zio honetatik ez dira zabal aterako. Hemendik komeni da, esku ateratzea, lehen mailean, erditik doan korrontea aprobetxatzeko. Hori iruditzen zait, lehen Kaiku baino, estribo horrela datorrela. 6:40, Hemen dira hori jotarra. Ritmoa. ¡Segi baliza! Eko 30 azpiatu dizkiet, sendo arraunean. 38 palan. Hori eta Kaikuren artean ikusten duzu bi, Hondarribik Urdaibairi 1, hori 5, Kaikuri 6. Hori Kaikuren aurretik izango da, Ziagoan, barrokeriari gabe baino, ointxe, pare bat segundu. 9:28 ba ora. Abante hortik, alde hortik zeitu. Hori da referentzia ona. Lan erditan. Eta era bat, kai aldera sartuta ikusten ditugu Bermeo eta Hondarribia. Eta Kaiku eta Orio berriz, dagoeneko, Baibaiaren, erditik behera. Hor Bermeotarra. Bermeotarrak. Ojedari. Oiu. Abisua iruditzen, Hondarribiak oraintxe, pare bat segundu guztiei, sartu dizkiela, Dator Bermeo. Maniobra aurretik, Hondarribiak Urdaibairi 4. ¡Vamos!
9:35 Bermeotarrentzat. Baterek eratu ere egin gabe. Eta hemen, momentuz, estropada buruan dena Hondarribia. Oraindik Bastarretik. Iaz ere Bastarretik dukatezu den, abez, Mikel? Ondo gogoan dut. Era bat Bastarraren gainera. Orain amarreko askatuko die, Amunarri zen. Eta Larri Bili aurretik izango dira. Garbi, aurretik Garbi, bon. Hor dira. Baina joan egin, ez da? Beste baino zabaltxeago, bai? Abiadurarekin, 9:22 luze. Ia 23. Ez da baterek eratu trainerua eta segurazki propio erabaki du. Baina iruditu zait, ez dakit, balizatik aukeran urrutitxo bezala. Baina oso bizkor. Geratu egin gabe. 2 segundu, maniobra ostean. Hondarribik Urdaibairi. Hori bost, Kaikuri 7. Kaiku denbora gehien galduta, Pedro Mari Abando, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, traineruak egon zaite denbora oso gutxian, baina orain ikusten ari gara aldea hunditzen ari dela. Bai, apurka Hondarribien markatzen ari da, eta hor ikusten da bai Hondarribi eta bai Bermeotarrak aurretik dozena nahiko distantzia gero eta gehiago. Eta guk hor laugarren postua mantentzeko, nik beste momentuz bai kontrolatzen dugula, baina nahiko parejen daukagu San Pedroko denbora. Aldaketa batzuk egin ditu gaur entrenatzaileak, akaso Kontxari begira. Bai, horretaz inorik uste dut gaur gehienak gitxi gora bera 2-3 arronlari eginda bezala, gu bere bai beste 3 arronlari kanbiatu guzela, bier suposatzen dela atarako direzela, eta, hortze ja mantentzen dugula horren postuan. Sorterik onena. Bale, eskerrik. Laugarren postuan da, Kaiku bai. 8 segunduko atzerapena, Orio 7. Bermeotarrak hortxe 2-3. Bermeo Hondarribikin 2-3 segundutan. Badirudi, hori horita Kaikuri bandera. Zail ari zaiola jartzen, hori hortxe dabil. 6-7 segundura. Hondarribitarrekin. Ondo izaten oitzen, eskuka horretik. Jakoitz Etxeberriaren aholkuak. Traineru hau arraun ere guztieta ez dago aitzekiarik. Hemen komeria da, besteak ere, ibili egiten direla. Batzuk asko. Ibon, lortuko aldo Hondarribik 6. garaipena jarraian, errez esaten da. 3 segundo aurretik da, Urdaibairekin alderatuta, eta normalena, azken estropadak eta ikusita. 14:45 Kaiku. Nioen aurretik doanak aurretik bukatzea ere, ez da barritzeko izango. Oriok irabazi zuen 10. jardunaldian Samertolameuko bandera. Ordu eskerostik garaipen denak Hondarribiak. Boiron, Zarauzko 2 jardunalditan, etxean Hondarribin eta Portugaleten. Eta gaur Bilbo 6. litzateke jarraian. Oraindik asko falta da, baina Bermeotarrak 3 segundora dira. 3 segundora, argi oraindik. Orio 8 eta Kaiku 9. Eta Ziaboga bat falta da oraindik, Bai, falta. Ziaboga bat, eta gero hor bidea kontrakoan erabak egin behar da nondik etorri, eta abar. 3 segundu ez da eserre. Orio 8 Kaiku 10, orain. Hor da Orio. Orain, hobeto. Iruditan, 14 eta 42. Lehen San Pedro baino, 7 azkarra Orio. Orain azkar, Bastarraren bila. Oso garrantzitsu izango da azken maniobra hau. 2-3 segundo, hor da GPS-aren dantza. 2-3-2. Urdaibai orain ez doa, Hondarribia baino, motelago. Azkeneko 3. luzean ez. Azkeneko 2 minututan ez. Hori da, eta Hondarribiak une oso ona izan du, 7. minutu terditik, 10. minutura. Orduntxe, Urdaibairi, benta hartu dio. Segundo batean, Hemen dira ba, Bo Bizkaia trainerukoa. Ziaboga behar du orain. Eta segurazki ojedari izango dio, gutxiago espaldeatzeko, gero, Bastarraren aurka ateratzeko.
Hor da Bermeo. Ondo gogortuta. Bai Urdaibai 14 eta 28. Abante segituan hortik. Lehen mailen baztarrera. Begira nola da zen, zuzenean, Zuzen moldearen kontra. Hor dira ba. Eta Hondarribiarrak hurbiltzen. Ligako bi nagusiak ditugu. Indartsuenak, baina erregea Hondarribia da. Hor orain bi treneruak gurutzatu egingo dira, eta normala izaten da, Hondarribiko mutilek ikusteko patroiak ezurretan ari den edo ez, kalkulatzea, pala jo, eta hogei pala jotzen badituzte gutxiago, Urdaibain aurretik izango dira. Segundu, hor dago tartea, berdeen alde. Orio zazpira eta Kaiku 10. Adi ziago gari adi. Pasa gabe. Hogeita 16. 14 eta 36. Trenero erdi da, Mikel. Bermeok 14 eta 18 markatu du. Ea ba orain, azken luzean. Hor saltoka ere hasi da. Berotu motorra mutila. Acaba y saca. ¡Va! ¡Ay! ¡Va! ¡Ay! ¡Golpea! ¡Golpea! Zurinaga eta Irakoitz Etxeberria. Hori oraintxe, salve azpitik, eta Kaiku dagoeneko, hemen udaletxeko errekta hontan. Eta bien bitartean, Asier Beitia, Urdaibaiko ordezkariarekin hitzakiteko aukera izango dugu, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Beno, salen babesa behintzat ez duzu faltan izango, Ez, bai, gaur Bilboko 6 eta Bermioko jente asko etor da ikusten estropadie. Bai, txalo zaparrada artean hartu dituzte arraunlariak pasatutakon. Bai, oso giro oso ona dago. Beno, gaurko estropadari dagokionez, beste behin ere borroka bizia Hondarribiarekin, 2 segunduan biak edo zer gauza gerta daiteke. Bai, alan da, gauza aguantaten estropada guztizen, segundo, 2-3 segundo, lo único euren alde. Ia ikusko da amengo azkanegoko luzien zer pasatzen den. Pentsa, nolako adien gauzak, gaur beraik irabaziko balute, 6. bandera jarraian izango litzateke eurentzat, sineste sinaz. Bai, egize da, ikurrin asko irabazi daue, dagu ustailetik gau bizia albadun bate mat irabazi, gaur edo bizaria. Ia ba horrela den, sorterik onena. Bale, eskerrik asko. Hor da Kaiku. Eta Kaiku... Bazterra utzita, Ibo. Bai, erdi samarretik. Lehen ere iruditu zait, bere izan dela lehena bazterra utzten. Aizea ere, ez dakit, aprobetxatu nahiko ote duen. Agian hori. Baina ez zait iruditzen, beste hirurak hain erditik sartuko direnik, 9:48 markatu du San Pedrok. Eta hori, Aixa hobetuko du Bizkaitarrak. Bai! 9:27 Kaikurentzat. Eta 3 segundun, Hondarribia eta Urdaibai 3 segunduan datoz. Bai, baina berdeen alde beti. Beti hor dago. 2-3. Orio 10 ere ibili da, orain 8 jarri da. Banderik ez, baina lehiatuz da, kompetituz. Bai, datorrenari begira, Donostiako banderari begira, esan daiteke, diferentzia hauek ikusita, itxaso zabalean zenbat metro egin behar diren ikusita, poparian zenbateko lana dagoen. Txanda zosketa, kale zosketa. Hori da. Gutxien ez ere eskatu beharko dugu. Zosketa horrek, ez dezala alako eragina izan, ez? Ez dadila hor ez zer erabaki. Hori eskatu beharko diogu, sorteari, besterik ez hor, bolatxoa dirata jokoa. Orio! Bai Orio! Kaikuren aurretik, 9:34. Orain, 4 segundo, Hondarribiak Urdaibairi. Bira ere jarri daune batean Urdaibai, orain 4. Bai, baina non lortu du Hondarribiak tartea zabaltzea, bigarren luzean azken zatian egindako momentuan, bostera. Eta orain ere bai. Hortako gakoa, hor hauek asmatzen dute, hortxe justu. Eta orain ere bai, bostera. Hortxe, bai. Guge gein inguru hortan, hor salbeko bihurgunearen buelta, hortxe. Bai. Martingalaren bat badute, ongi aztertu hor baina nosek eta bere laguntzaile. Urdaibaik estropada hauek ere, Bai, estropada ona. Baina hor, kendu dio, minutu erdi batean, 2 segundu kendu dizka. Hori da. Ta lehen ere bai. Urdaibai, 9:27. 9:27,
gaurko marearekin, ur bizitan, korronterritan dagoen aizearekin. Txapela hartuta kendu, eta zorion du. Eta lau bat segundu bizkorra dugu Hondarribia, markatik oso gertu. Eta gaur marka girorik ez dago. Urdaibaik 19:27 markatu du, Oriok 19:24, Kaikuk 19:27, hemen dator Hondarribia dendera ematen, 6. garaipena jarraian nahi dute. Hori da helburu haientzat, Ama Guadalupeko trainerua. Bizi. Makina bat bezala, eman eta eman azken txampan. Bermeo baino 4 segundu bizkorrago, Tori bandera! Bai, Hondarribia, 19:24 Hondarribiarrentzat, 6 bandera jarraian, 6 bata bestearen atzetik, 19 puntu zelkapen nagusian, 16 estropada jokatu eta gero, txapela kenduko dugu, Ibon. Bai, kentzeko modukoa da, Hondarribiarren aurrean, eta irabaz txapeldunen aurrean lehenbizi, baina iruditzen zait beste ere, Urdaibaik ere estropada bikaina egin duela, eta distantziak kendu dizkiola, 2. da 4. luzean, une berdinean, horre minutu terdian, hortxe gauzatu dela. Orio ere, Orio 10 segundora, oraindik Hondarribiaren demora ez dute jarri. Hondarribiaren demora pantailan ez digute jarri, 19:24 hartu dugu guk. Eta laizter agertuko da hori, pentsatzen dut, hor hausnartzen ari direla, 23:84 Hondarribiarentzat, 19:23 eta 84. Harrigarria, 19:23, 19:27, Oriok ere 19:34, urbizitan Mariarditan, hau, norbaitek gehiagi kontrolatzen ez badu, hemen gabiltzan hau badakigu, gaur marka girorik eta aize honekin, eta marea bizitan, da ez direla. Hau, aizeri gabe eta bajaman harrapatu ezkero, 19:10 bera bai. Hori da. 19:23 Hondarribiak, Urdaibaik 19:27, gero Orio eta Kaiku, aurrera zara! Francis González Txabarri, arratsaldeon eta zorionak. Eskerrik asko. Zorionak beste behin eta ohitura onak hartuz, Bai, hauek ohitura ona, baina lan onain ondoren, sufritu dugu, ikusi dugu oso berdinduta joan dela estropada guztia eta ezintzela akats txikiena ere egin. Elkarren segidako 6. Hau alda, zalantzarik ez dago, berden, zeuen urtea. Bai, egia da, aurten ez genuen pentsatzen ere, horrelako, garaipen andana lortuko genuenek, baina, lortzen ari gera eta gozatu inbar dugu, aprobetxatu urte hau eta ez dakigu noiz arte irango duen, baina momentuz ondo bizi. Zuk esan dozu, gaurkoan Urdaibaik nahikoa lan eman dizu, Bai, gaurkoan eta askotan, badakigu, hemen talde handia daudela eta, maila handia dutela talde guztiok eta hemen onena eman behar duzula garaipen hauen lortzeko. Itxasoan, herrioan, orain zer? Orain biharko estropadan pentsatzea, gaurkoa egina dago, garaipen handia, eta gainera denbora oso ona markatuz, ikusi dugu errekorratik 4 segundotara gelditu garela, eta gaur marea goian zegoen eta nahiko korronteakin. Bihar bai, zierbenan, baina datorren astean zer? Lehenengo guazen biharkoaren pentsatzea, eta biharkoa pasatzean pentsatuko dugu datorren astekoan. Segi gozatzera, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko oso. 19 puntu, bigarrenari, 12 jardunalditan nagusia 16 jokatu eta gero. Ederra da gero, Ikaragarria da hori. Eta gero bestea, hor tokatu zaionean lehiatzea eta azken txampan jokatzea edo 3-4 segundu azpitik, estropadak erabakitzea, hor beti ere, alde erori zaio, 2 segundu azpitik eta segundu azpitik jokatu behar izan denean, aldeko izan du edo esprina jotzen ere, besteko, baino hobeto asmatu dute. Beste erronka bat ere badute, Hondarribiarrek, gogoratuko diegu? Castrorena, ez da? Castrok 2009an 13 garaipen lortu zituela. Hori da. 12 badituzte, Dani? Hori da. Hor da, Irakoitz Etxeberria, Lakaixaren elastikoarekin. Orio, 10 segundo galduta, eta beti izaten da, 10 segundoren barreoan egonezkero, beti egongo dira aukerak. Bai, eta gaur berriro, duela 2 aste gertatu bezala,
GPS-arekin gora beraren bat izan omen da, San Pedroren GPS-arekin estropada zati batean, eta lehiaketa batzordekoek erabaki dute gaur patroientzat punturik ez banatzea. Beraz hori, goian doazenen mesedetarako Irakoitz Etxeberriak 17, hor da, erregulartasun handiarekin goian, eta gero Aranberrik 13 ditu, eta Ormazabal eta Endika Perez San Juandarrak 12rekin dira. Beraz, elastiko txuriarekin, Lakaixaren elastikoarekin, hor da Irakoitz Etxeberria, eta berehala hurbilduko dira agintarien ontzira, Ama Guadalupekoa traineruko gizonak, hor dira Zurinagara eta bere arraulariak. Kaiko 13, Mikel. Aukeran gehitxo. Urruti ez baina. Erlojupeko batean eta denak baldintza oso antzekotan, berdinetan. Jokatu dute eta hor dago, Hondarribia beste koska bat genetik. Eta goiko postuetatik aurrera, esan dezagun, sailkapen nagusian orain, Tiran, San Juanen aurretik kokatu dela, 115 puntu, eta San Juanek 113, gero Cabo, San Pedro, hori da, hor, 5. posturako, oraindik, 4 puntuan 3 markazio hor daude, ez dago erabakita hori. Bai, azkenean puntuak eman omen dituzte. Gorka Aranberriri eman dizkiote 3, Ormazabali 2, Manzeboni 1, beraz orain Irakoitz Etxeberriak 17 ditu, Aranberrik 16, eta Ormazabal eta Endika Perezek 14, Zurinek 10rekin, Amunarrizek 9. Ez dutzen, gerra hori ere. Azken orduko datu aldaketa hori, bueno, ondo, gatza behar dugu. Saltza pixkat. Dana erabakita dauta. Zerbait duz dezagun, azken egunetarako, Ibon. Playoffa izango dugu, azken 2 estropadetan. Playoff ikaragarria bizi behar dugu aurten, Hori ikaragarria. Hondarribiaretzat, zariak orai. Sosak ere dagoeneko, bakarren batzuk bilio izango dituzte, Usta ona, Banderak baina... Garai batean partila egiten zen, gogoan dut guri garaian da partila horrendik ez dakit egiten den. Euro sorta ederra eramango dute. Zer esan behar dugu? Jendeak esaten dugu, zuen Hondarribia famatu baita, bandera hartzen duenak, banda, hauxe famatu behar. Zezan behar dugu ba. 6 irabazi dituzte jarraian, guztira 12-16 jokatuta gero, zer esan behar dugu? Demoraldi harrigarria egiten ari direla, bai noski. Orain, mutilak kezka puntu bat izango dute. Eruditzen zait, ez trenerioa ez da bilelako, baizik, kontxara eta begira, ea zea 13ko, zea 14ko, peratzen den Orbañanosek, horri begira pixka bat. Bueno, Orbañanosek ere izango du kezka hori, baina horrelako koska, kezka beti da ongi etorria. Oso ona, hori ere. Hor da beraz, Bilboko banderarekin, Hondarribia. Bihar Petronor bandera izango du jokoan, ligak Zierbenan izango da hori, beste klasiko bat. Eta datuak errepasatzen ari ditzen, 3. luzean Urdaibai izan da, Hondarribia baino bizkorrago ibili den traineru bakarra. Beste 3 luzeetan Hondarribia izan da bizkorrena. Hasi eta bukatu esan daiteke, gaur ere Hondarribian nagusitasun handia erakutsi du, Ibon. Nagusitasuna erakutsi du, baina esango nuke Hondarribia eta Urdaibai estropadaren une askotan 17-18 minutuan abiadura berean ibili dela, eta Salbeko zubipean Guggenheimeko kurba pasa eta gero horre zuloa irekitzen ziola, eta gero Urdaibai gai izan da hori errekuperatzeko ere, eta azkenean 3 segundu. Ez errez, treneru bat, baina gaur ere Hondarribitarren Ama Guadalupekoaren alde. 6 jarraian ikusi dituzue, gora arraunak, zailkapen errepasatuko dugu, Zubizuri hor azpian duzuela eta Izozakiren dorreak. Hondarribiak 12 jardunalditan azkarrena izan eta gero 184 puntu, Urdaibaik 165, Oriok 144, Kaiku gero 4. 5. tokian sartu da Tiran, 6. San Juan, Cabo eta San Pedro jarraian, azken lautokitan Astilleros Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu.
gaurko honetan Portugalete 8. izan da, denboraldiko egunik onenetariko bat, onena, puntuei begira haientzat. Eta agurtu aurretik, Mikel, azpimarratu nahi nuke, Portugalatek egin duen estropada, niretzako urteko estroparik onena, ez emaitza bati bakarrik, arraunen eman duen itxuragatik, eta San Pedro ere bai, San Pedro bigarren txandan, nahi iruditzen zait, gaur aurkeztu dituela, kredentzial guztiak, horrela esan badaiteke behintzat, ostegunerako, eta goitik, zer esanik ez batez ere, Hondarribia eta Urdaibai ere oso azkarri dirilako. Ederki, Sara, zure azken hausnarketa gaurkoari erremate emateko. Hemen, ordezkarien armaia honetan, egia esan zutik ikusi eta jarraitu behar izan dute ordezkari eta presidentek gaurko estropada, eta bestela esan, kriston giroa, sekulako giroa izan dela hemen, eta hain justu ere, Ibai Zabale, kriston giroa, sekulako giroa izan dela hemen, eta hain justu ere, Ibai Zabaleko albo bietan, zale ugari elkartu direla. Gaur eta bihar zierbenan dugu beste hitzordu handi horietako bat, azken estropada justu ere 12 traineruekin, Mikel, eta Antxe gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi diegu geure ikusentzulei beti bezala. Ederki, demoraldiaren azken txampan sartu gara bai, Petronor bandera bihar, eta gero Donostiara joango gara, Donostian lehia benetan interesgarria, sailkatze saioa, bandera, bigandetakoa, gero, playoffa, eta azken estropadak, Bermeo eta Korte Ingles bandera. Gu pres gara, Jaun Andreok, nahi baldin baduzu elkarrekin gozatuko ditugu azken estropada hauek. Ibon, bihar Petronor bandera. Jauna, eta begira, giroa pixka mugitzen hasi da, eta bihar guera lantzatokia da, eta biharran ikuskizun polita ikusiko dugu. Ederki, eskerrik asko, segi Euskal Telebistarekin badakizue, ETV biren bidez, pilota azten nagusian, Bilboko finala, Reala ere lanean eta futbola eta denetari duzu eskualoi ere bai bera-berarekin. Jaun Andreok, ondo pasa eguna, eskerrik asko eta bihar arte.